Karl Marx, filosofo, ekonomialari eta sozialismoaren teorialari alemanaren ustez, gizartearen historia klaseen arteko borrokan oinarritzen da. Langileriak jasaten duen zapalkuntzari amaiera eman nahi badio, nazioartean antolatu eta klase sozialak desagerrarazi behar ditu. Teoria klasikotik abiatuta, kapitalismoaren produkzio modua aztertuz, Marxek lanean oinarritutako balioaren teoria garatu zuen. Salgai dagoen lanaren balioaren teoria zehatzago esatearen. Marxek zioenez, ekai batek trukerako duen balioa ura produzitzeko edo ekoizteko beharrezkoa den lan sozialaren kantitatearen baitan dago. Ondoren, merkatuak prezioak eratzerakoan, balio horri sistemak ezarritako mozkin tasa batuko dio. Marxismoarentzat, kapitalismoak proposatzen duen ondasunen elkartrukean ageri den ezaugarri nagusia, gainbalioa edo plusbalioa da. <totipos> gainbalioa edo plusbalioa, langilearen lanaren balioaren eta lanagatik jasotzen duen soldataren balioaren arteko aldea da. Sistema kapitalistan, gainbalioa edo plusbalioa, langilearen esplotazio mailaren araberakoa da. Bera da, marxistentzat, sistema kapitalistaren ezegonkortasunaren arrazoia. Marxentzat, Balio ekonomikoaren iturri bakarra lana da. Oroar, lanaren bitartez, ondasun bati eransten zaion balioa, lan horregatik langileari ordaintzen zaiona baino haundiagoa da. Marzen ustez, kapitalismoaren ezaugarria, gainbalioa edo plusbalioa esku pribatuetan geratzen dela da.